hasiko da, baina aurreko egun hauetan jaialdi aurrekoa deituriko ekintzetan lotutako hitzaldi sorta bat ari gara zuei guztioi eskaintzen. Gaurko saioan Daniel Innerarity filosofoaren azken entsegua eta aski ezaguna duzuen Andu Lertxundiren azken lana, alegia etxeko hautsa izango ditugu mintzagai. Baina Anduri bidea eman aurretik gauza pare bat esatea gustatuko litzaidake. Bihartik aurrera, dakizuenez, Amerikako Estatu Batuetako literatura izango dugu gonbidatu nagusia eta hitzaldi hauetara sartu ahal izateko benetan hitzaldi apartak izango dira, hainbat egile azpimarragarri izango dugulako gure artean. Zenbait aipatuko dizkizuet, William Gibson, Philip Gurevich, Bill Keller, Chuck Palahniuk edo John Verdon besteak beste. Nionez, ekitaldi hauetara sartu ahal izateko sarrerak 2 euroren truke salduko dira honezkero ezaguna duzuen informazio gunean eta Ticketbox deituriko kutxa hoietan, tiketak banatzen dituzten kutxa hoietan. Baina kontu egin, eskaria handia dago agian aretoa beteko da, eta horregatik kontu egin saio hauek zuzenean jarraitu daitezkela internet bidez egunero streaming bitartez eskaintzen ditugulako saio guztiak, atsegin baduzue, etxean ikus ditzazuen. Gure mugetatik kanpora ere ez, baina Euskaldunon artean bat ere aurkezpenik eskatzen ez duen idazlea da Andu Lertxundi, askok eta askok mukiak kendu aurretik ere bere liburuak irakurtzen genituelako. Labur esan da bere garaian euskarazko eleberrigintza goitik bera aldatu zuen idazlea da. Euskal Idazleen Elkartearen sortzaileetako bat da eta lehendabiziko burua ere izan zen. 2010 urtean saiakerako sari nazionala eskuratu zuen eskarmentuaren paperak lanari esker. Erdibide horretan magina bat eleberri, saiakera, artikulu eta bestelako lan idatzi ditu ipuinak tarteko direla Andu Lertxundik. Gaurko solasaldian Inazio Mujikarekin batera etxeko hautsa liburua aurkeztuko digu. Berez saio hauetan azken 15 minutuak zuen galderei eskaintzen dizkiegu, baina Inazio berak zera eskatu dit, alegia, berak galderak egiten dizkion bitartean, zuetako norbaiti beste ezagit, hausnarketaren bat edo galderaren bat sortzen bazaio, eskua lasai altxa eta nahi duena esan edo galdetu dezala. Besterik ez nire aldetik, zuekin guztiokin, Andu Lertxundi. Kaixo, atzaldeon, eta zer ikustena, Angel? Ikuste haut. Bueno, ongi da. Bueno, atzaldeon guztioi eta mila esker etortzeagatik. Nire papera hemen gehiago da Angelen zerak iritziak eta bideratzea, beraz galderak egitea eta bar. Eta Josebak esan duen bezala nik eskatu nahi nizueke, zuek ere parte hartzeko eskubidea daukazuela eta nik egingo ditudan galderak, ni hasiko naiz galderak egiten, baina gustatuko litzaiguke, Angel, ez? Zuek ere galderak egitea. Eta ez azkeneko momenturako utziko ditugu minutu batzuk nahi baldin baduzue, baina batematek nahi baldin badu, gertatzen dena da, ez dudala oso ondo ikusten, argiarekin, eta ez dudala ikusten zerarik, ezta? Beso, oain bai, oain hobeto. Batematek nahi baldin badu galdera bat egin, mesedez altxa besoa eta nik emango diote pasoa. Bueno, lehenengo gauza behar bada egokia izango da gogoratzea liburua, liburuan kontatzen dena. Nik ez dakit hemen zaudeten guztiok irakurri duzuen edo ez, baina bazpare irakurri duzuenentzako ere ondo etorriko da liburuan gertatzen direnak kontatzea labur. Eta horretarako nik neuk egingo dut kontatuko dizuet gutxi gora bera zer gertatzen den. Liburuan, etxeko hautsan, 2 garai agertzen dira. Eta 2 garai hoien artean 20 urteko diferentzia dago. Lehenengoa 1972an koka genezake, ez da esaten, baina aipatzen diren kontuengatik hori atera dezakegu ondorio. Frankoren diktaduraren azkeneko urteak direla bai,
bezperatan gaude, azkeneko hiltzearen bezperatan gaude, eta personaia nagusia agertzen zaigu, narratzailea, kazetaritza ikasten ari dan Gorka izeneko tipo bat. Eta alako batean, neska lagun batek eskaera berezi bat egiten dio, etxeko ateraino etorrita. Etakide batzuk, autoz eraman behar ditu, herri batetik bestera. Berak onartu egiten du eskaera hori, eta hala eramaten ditu, herri batetik bestera, eta enfrentamentu bat egoten dago, eta hildako bat, eta bestea preso hartzen dute. Eta kide horietako bat hil eta bestea preso hartzen dute. Horren ondoren, Gorka Bartzelonara doa, itxuraz aurreko bizitzarekin bukatu nahian edo. Aitarekin ere ez da oso ondo konpontzen, eta badirudi iesi dijoala. Handik urte batzutara, aitak estortzio gutun bat, zerga iraultzailea deitzen dutena jasotzen du, eta semeari deitzen dio. Ia lagundu diezaioken. Gorka, aitaren arazoa konpontzeko, urte batzuk lehenago etakideak autoz eramatea eskatu zion neska berarekin jartzen da harremanetan. Garai bertsuan, gaitz degeneratibo bat duela diagnostikatzen diote aitari, eta haren oroimena deusestatzen hasten da. Paraleloki, semea bere oroitzapenak idazten eta aitari irakurtzen hasten da. Bereziki, bi eratako oroitzapenak. Indarkeria politikoaren gainekoak eta aitarekiko harremanei buruzkoak. Hain zuzen ere, hor hasten da novela. Egunero irakurtzen dio semeak aitari, egunean zehar idatzi duena. Bueno, gero egunkari ezagun batean agertzen den erreportaje batek agerian jartzen du Gorkaren jokabidea eta aitari egindako estorsioa. Eta azkeneko momentuan beste luma batek amaitzen du Gorkak hasitako kontakizuna. Berak ezin duelako, jakina. Bartzelonako Olimpiaden urtean gaude eta 20 urte pasatu dira. Bueno, Angel, lehenbizi, emango dizut aukera agurtzeko jendea ez da noski, baina lehenengo galdera izango litzateke hitz egin dezagun liburuaren sorreraz, liburuaren genesiaz. Zer dago liburuaren hasieran? Peripezia bat kontatu nahi joan, historia berezi bat, personaia batzuk garatu nahi dituan, imaginan bat, beti izaten da novela baten hasieran, ipuin baten hasieran, imagina bat egoten dela, zer dago etxeko hautsaren hasieran? Arratsaldeon, mila esker etortzeagatik, eta zuen arretagatik. Liburuaren hasieran zer dagoen, Inaxio hizketan ari zala, hemen pantailan ikusten dut, Estatu Batuetako literaturari buruzko jardunaldietan eta bar, ze lemaz goiburua jarri zaien jardunaldi hauei. Eta, bueno, etxean jasotako propagandan ikusia nuen, baina ez nuen bertan erreparatu eta orain konturatu naiz nerearen eta egingo dugunaren eta liburuan dagoen beti goiti behera dagoela fundamentua eta da, inzuzen ere, gaztelaniaz dio sekretos y mentiras, eta euskarazko jarduna ez da berdina eskutuko hitzak, baina bai biak datoz bete-betean nire jardunarekin edo nire liburuko jardunarekin, ze garai bateko eta duzaz iraunduen garai bateko, ja gerratik ona datorren sekretuen eta gezurren eta isiltasunen, eta baita ere eskutuko hitzen nolabait azaleratze bat, azaleratzeko posible bat izan du liburuak. Inaxio galdetzen zidan nondik jaio dan liburua, eta liburua dator aspaldi kontatu zidaten lagun batek, etan urte haietan ibilitako lagun batek kontatutakotik, eta
eragin zidalako flash bat, nik flashekin asko funtzionatzen dut, inoiz entzun dudan, ikusi dudan, edo zerbait pentsatu dudan zerbaitekin, eta abia puntu gisa balio izaten dit. Eta bertan esaten zidan, beraiek ibiltzen zidanean bat eta bestera, eta beldurrez eduenean kontrol batekin topo egingo zutenean eta bat, eta beldurra usatzeko, modu guzti xaloan inolako ez modu ironikoan, baizik eta inpensan, kantatzen zutela asko kuple bat. Eta zan, con los muñecos en el pim pam pum. Eta niri ikaragarri egin zitzaidan, gora bera hartan, edozein momentutan, tragedia baten, bezperetan zauden hartan, kantan nolabait bere kemena biltzeko eta bere burua adoretzeko hori, kanta hori baliatzea, eta kontraste hori izugarria egiten zitzaidan. Eta insistitzen dut, etziala konstiente, berak esaten zidan, etziala konstiente zegoen kontraste horretaz, ez zutela katxondeguan edo ironiaz edo egiten, bezik eta norbaitei gustatu egiten zitzaion hori eta erabiltzen zuten nolabait elementu, eta orduan kontraste horrek niri gorputza inarrutzi zidan. Hori goen denbora asko da, 25 bat urte, eta buelta asko eman nizkion kontu horri, eta garai hartan idatzi ere idatzi nituen apuntetxo batzuk horretaz, esango nuke liburuan agertzen den lehendabiziko pasartea, sagerako pasarte hori, ja orduan idatzi nuela, liburuan dagoena ez dago, orduan idatzi bezala berrituta dago guztiz, baina ja orduan idatzi nituen orrialde batzuk, baina ez nion heldulekurik ikusten. Azkenean izango zen, hainbestetan kontatu zen historia bat, perspektiba aldatuta, nahi baldin bat duzue, ikuspuntu aldatuta, eta bat, baina etzan izango nik nahi nuken historia eta orduan baztertu egin nuen. Orain dela 2 edo 3 urte, bururatu zitzaidan arte, ondo legokeela personaje hori kontrastean jartzea norekin eta aitarekin. Eta ze kontraste hobeagoa, bera eta ibili eta gero, aitarekin jartzea kontrastean, aita gerra egin du, eta aitak regiminarekin egin du gerra, nazionalekin egin du gerra, Frankorekin egin du gerra. Baina aitak ez dio ezertxore kontatu, hartaz. Semeak pentsa dezake gauza asko aitari buruz, baina aitak isildu eginda. Bien arteko harremana gainera oso txarra izan dute gai politikoengatik. Eta semeak urte batzuk geroago, erabakitzen dut zergatik ez konfrontazio hori aitarekin. Aitak, batez ere, aitak zerga iraultzailea edo estortzio iraultzailea eskatzen diotenean, aitarekin konfrontazio hori egitea deliberatzen du. Eta nahi du gauzak askoz ere zehatzago izateko, idatziz egin bere aitortza aitari eta konfrontazio hasi. Baina justu, hortan ari dela, nun aitari diagnostikatzen dioten Alzheimerra, eta orduan topo egiten du frontoi batekin. Bera prest dago, bera aitortzak egitera eta bera kontrastatzea aitarekin, baina aita erabat frontoi bada, erabat memoriarik ez du, eta erabat isiltasunaren pareta bada. Eta hor, kontraste hori ona litzatekeela eta abiatu nintzen nobela egiten. Baina momentu hartarte, ez nion nobelari ekin nahi izan, ikusi bitarte arte, ea nondik helduko nion, hasiera batean flash huts bat izan zen harri, baina niri iruditzen zitzaidan indar narratibo handia zeukala bere baitan. Nobelak 4 zati ditu, 4 zati gehi epilogo bat, eta zati narratiboagoak ditu, intrigari eusten diotenak, ez thriller bat, ez da thriller bat, baina intriga badago. Baditu zati refleksiboagoak, saiakera formal bat izan gabe, eta nik esango nuke oreka honean dabilela Angel bere liburuan, nire iritzia da, baina oreka ederrean ari dala.
Eta hain zuzen ere, aurretik argitaratu zuen liburua eskarmentuaren paperak da, eta, saria eman zioten hain zuzen ere liburu horrengatik, saiakera bategatik, eta han, nik esango nuke, eskarmentuaren paperak novelagile baten saiakera bat zela, ezta? Zati narratibo asko zituen eta alderdi narratiboa zeukan nolabait puntu goren. Eta hemen berriz, saio zati batzuk ere baditu nolabait, ez? Gai gu hainbeste ukitzen gaituen, oraindik ere ukitzen gaituen gai horri buruzko zati saiakera gilekoak edo saiakera gile batenak edo agertzen dira. Nola lortu duke zera hori, ez? Oreka hori, eta nola nondi dator hori, Nola lortu dudan, auskalo. Egia da, saioa idazten ari naizenean, ni nagatzailea naiz eta niri gauzak kontatzea gustatzen zait, nire formazioa filosofiaren aldetik etorri da, eta orduan horrek pisu handia du negan, eta gero klaseak eman ditut literaturaren teoriari buruz, eta orduan teorizazioak eta nolabait profesionalki landu ditut, eta horrek badu presentzian nire lanean. Ezinbestekoa da bestaldetik. Hala izatea, hortan jardu izan baldin banaiz. Baina, saio bat idazten ari naizenean, eta gauza bere gertatu zitzaidan mentura dugun artean, liburuan, naiz eta beste modu bateran izan. Eta batez ere eskarmentuaren paperan. Materiale biltzen ari nintzela, nire buruan zegoen kontu bat, eta zen, naiz eta saio bat idazten ari nintzen, edo memoria liburu bat idazten ari nintzen, eta naiz eta elementu reflexibo eta hausnarketakoak handia zeuden, harrekin nik lortu behar nuela, hartara biltzen zen ezak irakurlea, lortu behar nuela harrapatzea. Eta harrapatzeko irakurlea ez dago beste formularik edo ez dago beste formularik. Formula nagusia xerezaderena da. Gero zer dator, gero zer dator, gero zer dator. Eta orduan, ze pasatzen da? Nolabait nire kalkuluak egin dituela eskarmentuaren paperak eta paperak liburuan, eta orduan nolabait hausnarketa haiek bideratzeko eta organizatzeko garaian estrategia narratibo batzuk erabili nituen. Eta estrategia narratibo horien bidez, askoz ere, uste dut, arintasun handiagoa hartzen duela irakurketak liburuan zehar. Badaude trukotxo batzuk, badaude beita batzuk, badaude amu batzuk, nolabait hori bideratzen dutenak, eta badago ari narratibo oso xumea, oso izkutukoa, hilea arrantzako pita bezalakoa, hilea ikusezina, baina badago ari narratibo bat. Alderantziz berriz, novelan inkorporatzen dituzunean elementu ja kontemplatiboagoak edo hausnarketakoagoak edo reflexiboagoak, horiei ere nolabait eman behar diezu ehundura narratibo bat edo txertatzen jakin behar dezu pasarte narratiboetan. Batez ere, liburuan zuk memoria zitzegin nahi baldin badezu eta hitzen nahi baldin baduzu sekretuez eta gezurrez eta eskutuko hitzez eta isiltasunez eta horiek berbalizatzeko garaian hori berbalizatu dezakezu modu askotan. Baina niri hausnarketaren eta narratibotasunaren arteko uztarketa hori oso interesgarria eta iruditzait eta asko motibatzen nauen kontua da. Han zuzen ere, eskarmentuaren paperak liburuan, fragmentazioa handi badago, testuen eta fragmentazioa handi badago, eta gero fragmentazio horien lotura bat dago. Eta hemen beste modu batera, baina gauza berdintsua gertatzen da. Alegia, fragmentu asko, denboran atzera eta aurrera asko, eta gero horren puzzle moduko osaketa bat biltzea. Eta hori da nolabait nire prozedura. Gero, zergatik funtzionatzen baldin badu ondo edo ez, ja hori ez da nire kontua. Irakurriko dizuet liburuaren sarreran,
Agota Kristofen aipu bat dago, eta irakurri ingo dizuet. Lehenik, idatzi egin behar da noski. Gero, idazten segitu behar da. Baita inori interesatzen etzaionean ere, baita inpresioa dugunean ere, idazten duguna etzaiola sekula interesatuko inori. Orain da garaia, idazteko. Badirudi, herri honen historian, etapa... Beti da garaia idazteko. Bai, eta gai honi buruz idazteko orain da garaia, esan nahi dut, etapa baten bukaeran gaudela ematen du. Kasualidadez gertatu dute da liburu honen genesia orain? Bai, kasualidadea izan da. Ni banekien, zer egingo nuen, banekien liburu hau idatzi nahi nuela, eta orain dela 2 urte inork ez genekiun gertatuko zen. Beraz, kalkuluan, nik neukan kalkulua. Gertatzen dena da, literaturan, garai guztiak direla garai. Edo zertaz idazteko. Edo zertaz idazteko, garai guztiak dira garai. Eta usteet importantea dela, hau azpimagatzea. Nazismoaz, alemanak sartzen direnean Holandan, badago neskakoskor bat 14 urtekoa bere etxean, inpresenti, alemanak sartu diran hartan, izkutatzen dutena, bere etxe batean izkutatzen dutena, eta diario bat idazten duna. Garaian, gertatzen ari den momentuan, neska hura, Ana Frank, idazten ari da. Hainbat eta hainbat Auschwitzetik pasatako jende, idazten ari da oraindik ere, esperientzia hartaz, nolabait ondo digeritu ondoren, han ikusitako, bizitako guztia. 40, 60 urtetara, idazten ari dira hartaz. Eta idazten segituko dugu, hemendikan 200 urtea ere, nik ez noski, hemendikan 200 urtea ere, idazten segituko duzerak tragedia hartaz. Zer gertatzen da? Perspektibak inpresenti egiten denean, edo handikan 40 urtera egiten denean, handikan 100 urtera egiten denean, perspektibak oso desberdina direla. Distantziamentuak, urrutiramentuak edo hurbiltasunak modu desberdinean funtzionatzen duela. Eta hurbiltasunak ematen digu gauza fresko bat, baina ez du gertatzen ari den guztiaren nolabait estanda jasotzen. Ana Frankek ez du jasotzen, detaile txikietan dago. Gertatzen ari danaren percepzioa. Eta urrutiratzen dana berriz, beste percepzio bat hartzen du, baina egunerokotasunaren bizikizuna beste modu batera xalotasun horrekin ezin du jaso edo ez du jasotzen. Beraz, esango nuke, Ana Franken testigantza edo Primo Leviren testigantza, biak desberdinak izan da ere, bateragarri direla eta osotasun bat ematen diotela, edo osotasun bat emateko bidean jartzen dela, perspektiba horretan eta ikuspegi orokorrago horretan. Beraz, hurbil, urruti, bia dira baliogarri. Nik ez dut uste, literaturan eta artegintzan oroak dagoenik. Bide bakar bat ere, esan litekenik hau ez da bidea. Gero kontua da, dauden posibilitate guztietan asmatzen dezun edo ez, baina bide guztia dira zilegi. Gero norberaren abildadia dago jokoan, ez? Orain, Angel, orain inork ez aitzen ez digula, eta hola gaudela. Zer erantzun gaukek batematek galdetuko balu historia bat kontatu dekela, baina oso alderdi batekoa? Oso alderdi batetik. Nik kontatu dudan historia da, personai nagusia da Gorka, gazte hori, eta Gorkaren historia. Eta Gorkaren perspektiba da, bere esperientziaren perspektiba. Eta perspektiba hori da, nire perspektiba edo hemengo gelako edozen baten perspektiba bezalako zia, eta ura bezain zilegia eta duina. Gertatzen da, perspektiba hori jasotzeko garaian, perspektiba hortan leudekeen ikuspuntu desberdinean jasotzeak, horiedanak daudela pertsonai horren baitan, eta nik izan behar dudala idazle moduan, erabat leial pertsonai horrekin.
Nik zer diseinatu dudan, da diseinatu dudan horren arabera, personai horrek horrela funtzionatu behar duela. Eta personai horrek ezin duela bizi izan dituen gora berekin, zer gairautzailea eskatu baldin badiote beraitari, ezin duela erantzun hori existituk ez baliz bezala. Hori hor dagoela presente eta orduan nolabait berak logika batekin erantzun behar diola egoera horri. Asuntua eta personaia beste bat balitz eta guztiz zirkustantzi desberdin batean balego, bere zirkustantzi personala, familiar eta bat, diferentea balitz, orduan personaiarrek horrek erantzungo luke beste modu batera. Gorkak, liburu hortan planteatuta dagoen bezala, Gorka personaje horrek gatazkaren ikuspegi osoa ematen du. Baina, ematen du Gorkaren ikuspegi osoa. Edo ematen saiatzen naiz. Hori da, baina Gorkaren ikuspuntu oso ematen du. Ez du ematen ez zurea ez nerea. Ez da nerea ere. Novela politikoa da, novela etikoa da, morala. Novela da. Baditu elementu politikoak, baditu elementu etikoak, badu hausnarketa etiko nik uste dut importantea eta zerak, nolabait honestoa, baina azkenean novela bada. Eta novelak behar ditu osagarri horiek, aipatu ditudan horiek. Baina novela bat ez da agortzen horietan bakarrik, harago doa. Eta seguru asko, nik hor isuri nahi izan ditudan osagarri horiei, irakurleak beste osagarri batzuk ere aurkituko dizkio. Eta begira non, novela hori baden irakurleak bilatu dizkion osagarri horiek ere. Ni irakurle moduan, hasten naiz liburu bat irakurtzen. Eta liburu hori irakurtzen dudanean, idazleak igual jason nahi etzituen edo eman nahi etzituen gauza jasotzen baldin baditut, novela hori niretzat, gauza horiekin ere bada novela. Gauza horiek ere, nire irakurketan daude, eta betirako geratuko dira. Nire percepzioan, novela horren percepzioan, eta novela hori niretzat izango da hori, nik irakurri dudana. Beraz, novela bat ez da nik nahi izan nuen novela bakarrik. Irakurleek ere nahi duten novela da. Gertatzen da, nik ez dudala ezagutuko irakurle askoren da askoren irakurketa, baina ura, nik ezagutzen ez dudan, ura ere bada novela. Jaso dituk, urte bete eskaz honetan? Bai, asko. Bai. Esango nuke gainera, nire produzio guztian zerak jaso ditudan gehienetakoak izan direla. Eta asko eta asko jaso ditut nire belaunaldi ingurukoak eta giro berdintxoan ibilizirenak. Eta jaso ditu jende gaztearenak ere. Eta oso kontraste polita izan da. Ze jende nire belaunaldi inguruko jendeak erabat identifikatuta zeititu da. Eta jende gazteari arrotza egin zaio. Oseak, nolabait, ni mundu horrekin bat ere leiala ez banintz bezala, edo ondo pintatu ez banintz bezala. Eta segura asko, izango da baita ere, gauza asko bezala, inguru horrek, 50 urte horietan, asko evoluzionatu duelako, asko aldatu delako, eta segura asko, Frankoren azkenekotako urteetako, eta gero ondorengo urte haiek, eta gaurkoak oso desberdinak izan direlako. Izan liteke, bat ez? Baina egia da, nire belaunaldiko jende askok eta askok, esatu didala, desadostasun, baina adirazi didala ze ondo dibujatu dudan zertzan mundu hori garai hartan. Hori, novelaren zati bati dagokionez. Alegia, etari dagokionez, edo etan parte hartzeari dagokionez. Baina novelan dagoen bestaldea da, aita eta semearen konfrontazio hori. Garai hartan halako garrantzia zuen belaunaldien arteko lehia. Gaur, ez du hainbeste, belaunaldi berrintzat ez du hainbeste izan. Guraso eta seme alabak asko zer hurbilago egon dira alderdi askotatik, eta ez da izan guk nire belaunaldiak esperimentatu genuen haustura hori. Eta haustura hori, nik kontatzen saiatzen naizen haustura hori aitaren eta semearen artekoa, Espiritu Santo falta da, bien arteko haustura hori,
behar bada, hainbesterainoko premia ez dute izan gero etorri diren belaunaldiek. Eta behar bada, hori da pixkat arrotz geratzen dana. Baina berriro diot, bi elementuak dituela novelak, eta orduan bakar batera ezin gara lerratu bien arteko alako inbirkazio bat, lotura bat badagoelako, ez? Hortan, Juan, ez pixka bat belaunaldiaren kontu horretara, ez da? Ire asmoen artean zegoen, nolabait, ire belaunaldiaren erretrato bat egitea, erretrato morala edo erretrato politikoa, erretrato harremanen erretratoa egitea, hasiera-hasieratik. Ez. Kontatzen hasten ezenean eta aitaren eta zenberen arteko kontu hori hasten ezenean kontatzen, eta kontatzen dudanean gazte horren, gorka horren, gaztetako ibilbidea kontatzen hasten ezenean, claro, nik ezagutu ditudan inguruak eta giroak kontatzen ditut. Eta orduan, kontatzen ditudan neurrian, hain naiz islatzen nik ezagutu dudana. Baina ez naiz jarri hori kontatu behar dut, hori importantea dalako eta bar. Ez niretzako importantea beste toki batean fokalizatuta dago. Eta kontatzen dudan aurreko hori, da nolabait beste fokalizazio horren, bi belaunaldi arteko lehia horren zerbitzuan dago. Haren zerbitzurako. Kontatzen dudan neurrian, zerbitzuko lan hori egiten ari naizen neurrian, jakina, gero asmatzen baldin badet, giro ura nolakoa zen jasotzen ala ez, hobe, ez? Baina berez dago beti ere zerbitzuan foko nagusira. Eta foko nagusia beste toki batean jartzea, uste ez litzatekela zuzen izango. Esan dezakegu autobiografia badagoela hor? Autobiografia, ez dut esan nahi ire historia kontatzen dekenik, baina bai autobiografia kolektibo bat. Bai, autobiografia kolektibo bat badago nire benonaldiaren erlijioaren kontuak eta erlijioarekiko haustura, sekularizazio prozesua, garai hartako frankismoaren urteaitako sukarren iraultzailea, maiatza 78, arte berriak eta musika eta musikarekin jaiotzen da lehendaiziko benonaldia izatea elementu guzti horiek, nire elementuak ere badira, nire elementu historiko-kulturalak badira eta liburuan jasota daude, zinea eta zineklubak. Garai hartan zineklubak guretzat herrietan eta hainbeste zineforun antolatzen zen, eta ziren nolabait kulturaren disparadero batzuk ziren, ez? Batetikan aitzakiak eta bestetikan disparadero batzuk. Oseak, nigo horatzen naiz, eta gero politikaren susperraldi zuherri hartan nigo horatzen naiz, behin zarautzen. Ligatzeko lekuare bai. Ligatzeko lekuare bai. Baita ere. Eta gogoratzen naiz, behin zineforu batean nik zuzendu nuen gainera, zarautzen, zerak El Maquinista, la Generala Buster Keatonen pelikula, eta bukatu genuen klase burrukai buruz eztabaidan. Baina harrapatzen genituen, noski, desbariatuz guztiz, baina azkenean harrapatzen genituen indiraz ez itzaizkigun gauzaiek haietaz diskutitzen hasteko. Eta noski, ziren ihesbide batzuk, zinea eta baiteren neurri batean, ziren ihesbide batzuk, nabai, zentzura saiesteko edo. Otxopetxen, en fin, erdiaroan edo ingoen, ISBtean aleman bat judua zana nazien garaian. Zoazin pernura lastana maltratatzaile baten larruan eta, bueno, maltratatatuaren larruan sartuta eta orain gontan IEU izan inteken, ez aizi, baino IEU izan inteken personaje bat asmatu duk, ez da? Esaten dutenez, autobiografia, baldimada kolektiboa bada ere, egiten danean, badirudi, eskatu behar dela min pixkate egitea, ez da? Nolabait, interesgarria izango bada, ez anekdotatan ibiltzea baizik eta min pixkate egitea.
eragitea, ere buruari besterik ez bada, ezta? Eta nire galdera da, ia mina sentitzen dan, hori, osea, liburu hau idazterakoan. Nere produzio guztian, bi aldiz, bereiziki modu oso bereizian, bi aldiz inarosi zaizkit barrenak. Liburu hau idazterakoan, eta ez behin bakarrik, askotan. Eta behin baino ere buruari esan ez eta hau publikatu behar ze azkenean, konfrontatzen nuelako, ni idazten ari nintzen testua konfrontatzen nuelako inguruan bizi dugun giroa eta egoera, eta orduan hori behin eta berriro, baina esaten nun zertarako idazle, espaldin bada ez testuaren ire burua konfrontatu eta hor ire buruarekin leial izatuko espaldin baiz, orduan alperrik, osea, kezurretan ari eiz. Nik oso gutxitan egin diot nire erronka hori nire buruari, liburu honetan aina. Eta beste behin jaua momentu bat izan zen, eta oso gaizki pasatu nuen, Zoaz infernura lastanan idatzi nuen, uste dirala bi folio terdi, olako bat besterik ez dira, baina senarrak emakumea jotzen duenean, eta oso modu garratzean kontatua dago, eta oso bapatean idatzi nuen, goiz batean idatzi nuen. Eta idatzi eta irakurri idazten ari nintzela, sufritzen ari nintzen. Da irakurri nuenean, sekulako deserosotasun bat sentitzen ari nintzen, eta segituan imprimatu, eta emazteari pasanion nolabait nigandikan ua pixu urak pasa, eta berak irakurri eta zer iruditzen zitzaion esan zigezadan. Dudarik ez dago, norbait idazle denean, bere burua testuarekin konfrontatzen duen neurrian, baita ere lor dezakeela bere burua irakurleak ere konfronta dezala. Nolabait idazleak arrisku hori hartu behar du. Idazkuntza ukendu da, bai, dudarik gabe, baina idazkuntzak ukendu izateaz aparte zerbait gehiago bilatu behar du, ez? Zerak azkenean norbera. Nik modu batean esaten dut hau. Nere bizitzan, nere gogoan, gogoen gelditu diran liburuak zeintzu dira. Eta beti izan dira liburuak, gehiena gogoratzen ditudanak. Liburua irakurtzen hasi aurretik, ni naiz Angel Lertxundi bat, eta liburua bukatu ondoren, ni naiz beste Angel Lertxundi bat. Zerbait oso txikia, oso idea ikusezina baldin bada ere, esplikatzen ez baldin bakit ere, nere barruan, eta nere munduaren eta besteen percepzioan, besteekiko percepzioan, zerbait aldatu da. Liburuak zerbait inarrozi du nere barruan, eta aldatu egin du. Eta orduan, horiek dira liburuak gure memorian, niri bintzatara gertatzen zait, nire memorian gelitu den liburuak. Eta alegintzen naiz pixka bat hori eragiten idazten dudan lanetan. Noski, ukendu izatea eta gora bera guzti horiek zertu gabe, baztertu gabe. Bueno, ni ari naiz, ez dakit baten batek egin nahi baldin badu galdera, altxabezua, lasai. Errelatua aipatzen dute, badakite etzaikela bat ere gustatzen hitza, errelatua, badaudela euskeraz beste hitz batzuk eta zera baino. Gertatu zaigunari buruzko errelatua, kontakizuna, ez? Ze gertatu zaigun eta bar, ez? Komeni da, nork bere kontakizuna ointxe iragartzen ari dira, Ramon Saizerbeiteraren novela Martutene, izeneko novela baita ere, gai horri buruz, egin dana, bestaldetik esan zaigu, oindala gutxi, Euskal idazleak ez dugula idatzi gai horri buruz. Egia da hori, ez da, komeni da nork bere kontakizuna egitea horrena, posible da
kontakizun adostu bat? Posible da kontakizun adostu bat? Bai, nik uste dut bai. Indarkeriarena esan nahi dut, azken finean. Hori adostasun edo gauza bat da, adostasun bat historia batean hori ez da posible. Hortarako denbora asko beharko litzake, eta distantzi izugarriak eta litzake. Adostasuna, historia desberdinak eta ikuspegi desberdinak elkar bizitzeko. Ni hori gertatuko balitz, ni posik. Ikuspegi desberdinak, sufrimentu desberdinak, eta gainera interesatzen zaidana da, niri personalki interesatzen zaidana da, biktimen sufritu dutenen ikuspegiak, sufritu duen jende asko dago. Ezak mina eragin duena baino gehiago, sufritu duenaren historiak interesatzen. Baina eragin dutenen historiak ere hor daude. Baina guztien artean, adosten baldin baditugu ikuspegi desberdinak, baina ikuspegi desberdin horiek zilegi direla ematea, azkenean, ikuspegiak dira beti ikuspegi sozialak, taldeko, herri gisako, komunidadeko ikuspegiak, beti dira ikuspegi metatu batzuk, esperientzi metatuen kontuak. Niretzat, eta ez altzaigu honekin ere gauza bera gertatuko, niretzat, gure tragediarik handiena Euskal Herrikoa eta baita ere estatukoa. Tragediarik handiena izan da, eta Euskal Herrikoaz hitz egingo dituan bereziki, da ze gutxi mintzatu izan dugeran gerra zibilez. Ze gutxi dakigun gure gurasoek, bentsat nire belaunaldikoen gurasoek, protagonizatu zuten gerra zibila hartez. Gaur, autoz gentozela, izketan, zerak, oain etzait etorriko, baitu zuten ura Birgen de Itziarren zerak apeiza. Bai, Aitzol, ez? Aitzol. Ez zitzetan izena, ez zetokidan izena. Aitzol, itxasontzi baten, Euskal Kostaldeko itxasontzi batek ezatu zuen, gerrakrako prestatuta zegoen itxasontzi bazen Birgen de Itziar izenekoa. Eta orduan, hortaz izketan jardun etorri gera zeran ez, autoan. Ze perspektiba narratiboki interesgarria, Euskaldun marinaiek baitzen edo zeratzen duten, harrapatzen dutenian Aitzol bestaldetik onuntza datorrela, Bilbo aldera datorrela, harrapatzen dutenean ontziak zerak, Aitzol, gero, detenitu egiten duten oski, eta gero fusilatu egingo dute Aitzol. Baina, ontzian, ze kuriosoa, narratiboki ze eraginkorra dan, pentsatzea, oi, denak euskalduna dira, euskarazari dira, harrapatzaileak eta harrapatua. Eta noski, seguru, elkar ezagunak badituztela. Aitzolekin seminarioan ikasitakoa, dabil, seminarioan ikasitako apaiza, dabil, beste arrantzaloitako baten herrian apaiz dago. Behar bada Aitzolak ezagutzen duen neskan bat, eskonduta dago beste aitako baten, edo koñata da, edo zerbait. Eta hor dauden konplizidade, hain mundu txiki batean, hor dauden konplizidade izugarriak. Aitzol, handigan gutxira, fusilatu egingo dute. Baina ontzi txiki hortan gertatu den mikrokosmos izugarri hori, narratiboki izugarria da, aukera izugarriak ematen dizkio, idazle bati hori kontatzen alegintzeko, ez? Antzeko zerbait, balio baldin badu metafora gisa edo, antzeko zerbait baita ere gure herriko historiekin gertatzen da, ez? Azkenean, denek, nahiz eta oso motivazio politiko eta portaera politiko guztiz ezberdinak izan, nolabait mundu bat osatzen dute. Entzuleak entzun nahi ez badu ere, kasu honetan, edo entzun ezin da baldin badago ere, esan nahi dut, hemen ageridan aita hori metafora bat da, izan daiteke, ez dakitan, ezin entzun edo entzun nahi ezin da dagoen bati ere kontatu behar zaio, gertatu dena, edo beste modu batera ulertzen duenari
nola, ez dakit, esplikatzen nahi zen. Novelan planteatzen den metafora hori, azken finean, aitak ezin du ulertu, ez du memoria galdu duelako, ez da? Eta gerta daiteke guk kontatu nahi deken historia hori beste batek beste modu batera ulertzea edo beste ez ulertu nahi izatea ire historia, ez da? Hori humanidadearen historia da. Jarri gaitezen adibidez, ni euskal idazle bat naiz, eta euskal idazle baten, eta euskal literaturaren, eta euskeraren, gehiago, literatura utzi alde batera, eta euskararen egoeran, nahi dugu, gure ahotsa entzun alizatea eta bat, eta orduan beti ere dago, norbait, zu baino boteretxoagoa, paso egiten duena hortik. Azkenean, ahulak beti du, aurrean, frontoi bat, boterearen frontoia. Giza bizitzaren alor guztietan gertatzen den kontu bada, ez? Eta horrek zer esan nahi du, frontoi bat daukadalako eta entzun nahi izidalako mutu gelditu behar dudala, ez? Nire historia kontatu behar dut, nik nire ahotsa entzunarazi egin behar dut. Gero, harmonia universalean norbaiten ahotsa entzunaraztea oso zaila dela eta bar. Gogoan, oin etorri zait burura, zerak gure lagun komun batekin, Jorge Jimenezekin jun naiz behin. Lehen da izuko aldia, oen da lurte desenta da, Frankfurteko liburu azokara joan nintzen. Eta biok, Frankfurteko liburu azoka, da izugarria, gertaliteken izugarriena, batez ere euskal idazle bat bezalako bat, antxe joaten dan bat, eta hango mundu guzti hura, autobusetan ibili behar dezunean, pabelloi batetik bestera, hizkuntza batetik bestera, eta bar, autobusez ibili behar dezu, eta bar, eta horra mundu hartan erabagalduta zaudetan. Guatzen naiz, eskalera metaliko batzutan ikutzen aiginala, eta esaten diot nik zera Jorgeri. Tok, ire ahotsa entzuteko ahalegina. Hango, Babel izugarriaten, ez? Baina alaten guztiz ere, zure ahotsa entzuteko ahalegina egiten duzu, ez? Herri gisa eta hiztun gisa eta idazle gisa. Etxeko sua, etxeko hautsez estali behar dela, da esaera zarra, eta titulu ematen diona liburuari esplikatuzak pixka bat behar bada, titulua etxeko sua eta etxeko hautsa. Hori alda, ik proposatzen degena? Bueno, badakizue etxeko tximinian, sua egiten denean, gero hautsa geratzen da, baina beti ere geratzen dira txingarrak, geratzen da zu pixkat eta bat, eta orduan ua itzaltzeko modurik onena da, hartu errautz guztia pilatzen joan dena, eta arekin estaltzea. Eta estaltzen dezunean, errautzarekin estaltzen dezunean, han geratu dian sugarrak eta, orduan ito egiten dira, eta huraxe da sistemarik onena, tximiniko sua izatzeko. Orduan, hortik dator esaera, etxeko hautsen esaera. Etxeko hautsak etxean gordetzeko edo trapuzikinak etxean garbitzeko histori hori hala esaten da, baina gero horiek sekulako fakturak pasatzen dituzte. Etxeetan izan diran sekretuak eta etxean gorden nahi izan diran eta sekretuan gorde izan diran, gero, hain zuzen ere, gordetzagatik sekretos y mentiras, eskutuko hitzak, hain zuzen ere, gorde nahi izateagatik eta ez zintzeratzeagatik, arrisku izugarri izaten dute, gero, konpondu gabeko zauri batzuk eragitekoa, eta hain zuzen ere, denbora junda gero, oraindik ere min handiagoak eragitekoak. Zauriak itxi beharrian, zauriak gehiago zabaltzekoak. Oso arriskutsua da, gauza txikietan eta gertaliteke, baina beste sekretu handi horiek eta gordetzen direnean eta edo gorde nahi izaten direnean, hor badago niretzat, nolabait, pentsamentu bat oso importantea dena. Garaiz esaten ez diren egiak, gero, garaiz esaten ez den egiak,
gero ez dute behar bezala beren tokia hartzen. Ez dute behar bezala. Garaiz esaten ez dian egiak. Desbirtuatu egiten dira, gastatu egiten dira, ez dute indarri, galdu egin dute, edo beste elementu batzuk erantzi zaizkie, etxeko hautsak adibidez. Baina etxeko hautsek izkutatu egin dute zerbait. Izkutatu egin dute beroa, egia izkutatu dute. Eta orduan horren arriskua. Haiziak eragiten duenean, zu ura itzalita zegoelak zeunden, eta ez antxe oraindik ere itzali espaldin badira guztiz. Eta itzaltzen dira beraunaldia pasatakoan. Iruditzen zaik asko aldatuko dela, hemen narratzaileak duela 20 urteko historia bat kontatzen du. Iruditzen zaik asko aldatuko dela, ikesandek, garai guztiak dila garai kontatzeko, ez da? Asko aldatuko dela, hemendik 20 urtera idatziko deken novela, orain idatzi deken honetatik 20 urte barru kontatuko den edo beste batek, baina kontatuko den historia. Nik ez dut uste hainbeste aldatuko da. Nik aldatuko da, neurri batean aldatuko da zelofana eta aldatuko da perspektiba historikoa. Azkenean, orduan da hurbilago egon egoeratik, perspektiba historikoa faltatzen da. Eta gero, baita ere, urte horiek, datozen urte horiek, ekarriko dutena ere erantzi behar zaio. Eta orduan beti da, fokoa zabaldu edo fokoa estutu, laburtu, beti da percepzioa diferente ez. Baina oinarrian badago nolabait ardatz bat eta oso importantea dena. Eta niretzat ardatza da giza kondizioa eta giza kondizioarikiko errespetua. Eta orduan, perspektiba hori galtzen denean hasten dira bidegabekeriak eta giza kondizioarekiko errespetua dagoen neurrian edo nolabait ardatz bihurtzen, gizarte batek hori ardatz bihurtzen duen neurrian, gauzak modu baztera edo bestera funtzionatzen dute, baina hor badago zerbait bermatzen dizuna etorkizun sanoago bat eta etorkizun humanago bat. Beira, nik askotan aipatzen dut, eta gaztetan ikasi nuen esaldi bat, datorrena Camisen izurritea novelan datorrena, eta da, gizaki guztian, oso zaila eta oso gogorra da, askotan hori sinistea. Baina dio, gizaki ororengan gauza on gehiago dago txarra baino. Oso zaila da, sinistea. Gizaki ororengan gauza on gehiago dago txarra baino. Eta orduan horrek esan nahi duena da, alegin izugarri bat egin behar dela, zirkustantzia askotan, gura bera honetan fijatzeko txarretan baino. Zaila da ariketa. Baina nik, personalki, zailtasun, eta askotan nire inguruarekin edo nire buruarekin edo hainbat eta hainbat bidegabekeriekin neurria galdu nire haserrean, eta guzuz ere, hil nahi nuke Camusen esaldi horretan sinisten. Giza kondizioaren alde honean gehiago alde txarrean baino. Bueno, galdera ni segituko dut, baina bai, begira, bat. Begira, segundu bat eta pasatuko dizute. Gogortasunez idatzitako novela samurra da, edo samurkiro idatzitako novela latxa, edo bietatik dauka zeo zer. Momentu batzu ditu samurtasunez idatzitako novela batetik.
eta esplikatuko dizut, biak ditu, baina esplikatuko dizut samurtasunez idatzitako novela batek. Nik uste dut, aitaren prozesu degeneratiboa kontatzen denean, eta kontatzen diren pasarteak, oso latza dira. Baina samurtasuna handiz idatzitakoak. Nik nire bizitzan ezagutu izan ditut, 18 urte nituenetik, ezagutu ditut Alzheimer kasu dexente, nire familian eta nire lagun artean. Lehen da bizikoa ezagutu nuen Aitona, eta Aitonak nire gelan egiten zuen lo, eta novelan kontatzen detena niri autobiografikoa da horretan, niri gertatu zitzaidan zen, Aitonak iges egiten zira gauean. Eta, klar, 17 urtekin badakiz nola egiten duzun lo. Eta orduan, sokalotzen nion, nire zelan sokalotzen nuen, sokan bestek ohi batean egiten zuen beran lo, eta orduan jaikitzen zenean esnatu egiten ninduen. Claro, hori gogorra izanikan ere, samurtasuna handiz idatzita dago. Baina gainera, nik hor Alzheimerrek buruz idazten dudan kontu gehiena da, ni idazten hasi nintzenean, nun gure kuadrilako lagun bat, hain ere, nire mi librera de cabecera, esaten dio niberari, liburu denda bateko zerak arduraduna da, eta nun, hasi zen Alzheimer prozesu galopante batekin. Eta kuadrilan, astero irtetzea gera, ostiraletan, pare babaxordi hartu, eta gure goraberak, asteko goraberak eta kontatzeko. Eta, klar, bi urte hauetan, prozesu guztia, gero, harreman gehiago ere badugu, baina prozesu guztia izan eta, klar, hain azkar nola galtzen di joan, nire adin bera du, 63 urteko persona bat nola ari dan galtzen velozidade hortan, eta ni, aldi berean, lapur baten moduan, ari naiz, esperientzia horiek lapurtzen eta novelara trasladatzen. Eta kontzientzikarrega batekin bezala. Ia izi, karroia, laguna horrela sufritzen ari dena eta egiten dezu, nolabait zure burua autojustifikatzeko esaten dezu. Hau, nire lagunarentzat omenaldi bat, nolabait. Oso presente daukazu, sufritzen ikusten ari zaren lagun hori, ez? Eta novelan agertzen da hori nolabait. Orduan, samurtasunez idatzitako pasarte gogor asko daude, alderantziz ere bai. Beste galderarik, bestela nik galdetuko nioke, erroda, gelitu zaigu pixka bat ez dugu hitz egin, badago kritika nik uste dut oso gogor bat, samurtasun handirik gabe egindako kritika bat, kazetaritzari. Ezari bukaera aldera, ez da? Ze erabilera egiten duen periodiko batek, historia guzti onena, ez da? Eta kazetari batek, hain zuzen ere, ez da? Eta kritika gogorra dago. Pixka bat esplikatzea eskatuko nikek, hori. Ze paper jokatu duen. Bueno, kasetaritza ezin da teorizatzen, kasetaritzari buruz teorizatzen ez naz hasiko, baina kasetaritza baldin bada gertatzen ari danari buruzko isla baldin bada. Eta noski beti subjetibidadea beti hor dagonez eta objektiboa izan nahi dezun. Eta bar, eta guzti horiek eta erlatibizatu nahi den guztia objektibotasuna eta bar, erlatibizatuko dugu, baina helburu hori du gertatzen ari dena. Trampeatzen hasten denean, helburu espurio batzuekin, helburu faltzu batzuekin, eta nolabait beste alor batzuetan egindan bezala gerra zikina, baita ere kazetaritza klase batek, amarillismo handi batekin, gerra zikina egiten duenean zerbaiteko. Lehen esan dugun, egien kontua, alegia, egia garaiz esaten ez direnak gero tokia, egiten duena da, alako amarillismo batek, salatu nahi den egoera hura, oraindik ere gehiago enkistatu eta gehiago gaiztotu. Eta kazetari klase batzek, zorionez, ez da izan kazetaritza guztia, baina kazetaritza klase batek min asko egin du gure asunto honetan. Eta orduan, dudetan egon nintzen, kazetari horren personaia, zein izan ziteken baita ere abogadu bat. Nolabait sektore bat, baita ere
izan delako sektore bat, zati babintzat, izan delako kontu hauetan zer ikusi handi izan duena, eta bat, izan ziteken, baina kazetaria sartu nuen jendeak asko zer hobeto ulertuko zuelako eta bizi izan dugulako baita ere oso hurbiletik. Eta baita ere, nolabait ni neu kazetaritzatik oso hurbil ibili naizelako eta segitzen dudalako, eta erreza egiten zitzaidan pertsonaia hori nolabait desarrollatzea, garatzea eta ematea ez. Eta, bueno, hortik sortu zen kontu bat zen. Nahi nuen, adirazi, besteak beste, halako gatazka batean, gatazka deitzen diogun, halako gatazka batean, batzuk eragileak eta sufritzen duenak biktimak, eta hor fokalizatzen dugu guztia, baina gatazka batek elementu gehiago ditu, beti. Esplikatuko naiz, 16. aidanez nobelarekin, nobelan gertatzen darekin. Han egiten diran apustu, estetitz, zeik potolorik erabileko, apustu baldarraiek, gizon baten lurrean, taberna bateko lurrean etzan, eta tabernako barratikan salto egiten dionak eta bar, apustu egiten dira, baietz aguantatu 20 salto, baietz aguantatu 25 salto. Eta gero azkenean tragedia gertatzen da salto batek gaizki funtzionatu duelako dalakoa gatik. Ura, etzen sekula santan gertakari bada, benetako bada, ura etzen sekula gertatuko baldin apustulariak egonez balira. Baldin, batzuk apustu egiten ari izan ez balira esanaz, baietz aguantatu, eta beste batzuk egonez balira, ez aguantatu. Apustulariek egiten dute posible tragedia. Noski, tragedien protagonistak dira, behian dagona saltakari dena, oie diak protagonista nagusiak nahi baldin badezu. Baina ezukatu besteen protagonismoa, eta batez ere, ezukatu besteen erantzunkizuna, hor gertatzen ari den horretan, eta gero hor zuetatuko den tragedia horretan. Har dezagun paketetxo hori, eta eraman dezagun edozen giza konfliktuetara, eta oso zaila da giza konflikto bat, bilatzea, nolabait, hain errez ikusten ez diren implikazioak ere ez dituenak inguruan. Eta iruditzen zait, gurean ere hori evidentea dela. Bueno, nik galdetuko nikek baita ere beste kontu bategatik. Irakurle batek baino gehiago aipatu zidak gauza bat, eta da lehenengo aldiz izango nuke ire novela gintzan oso emakume gutxi agertzen da hemen. Hori ez dira bainere esan. Ez, baina bai, egia da. Eta gainera, emakume gutxi agertzeaz gain, agertzen da bakarra, izenik gabe agertzen da, neska da. Neska maiuskulaz. Zer gertatu da? Bueno. Zeren, 16. idan ezen, naiz eta hor agertzen dian personaiak gizonezkoak izan, personaia benetan importantea, esango nukenik, emakumea dela, ez da? Sufritzen duen emakumea. Ja. Edo, en fin, zoaz infernura lastana, edo... Ja. Empiezo a entender. Alegia, namaz egaren nahi denezen, Marcelina daukan papel guztiz protagonista. Zeran argizarien egunan neskak adak daukan garrantzia. Edo zeran azken azbesten bertako protagonistak. Edo zorion perfektuan neska biktima. Edo violentzia domestikoaren biktima, zoaz infernura lastanan. Eta sekula santan, ez zait planteamentu hau egin.
alegia galdetu. Hombre, emakumeak eta zerak eta... Orain, justu, alderantziz, gizonezko novela bat idatzi dudanean eta neska, ederki. Begira, esango nekek, nola egonda orantxe improvisatzen ari nahi guztiz, ze ez dut ontaz pentsatu, baina nola orantxe egonda Madrileko, Espainiko Akademia hizkuntzaren gaztelaniaren akademiak izkera sexiste eta bar, nik neskari deitu diodanean neska maiuskulaz, hor, da nolabait globalizatzeko edozein izan zitekeela hori. Ez baldin badiot deitu itziar, nekane edo izaskun, da naita nolabait edozein izan zitekeelakoan gutako edozein neska hori hor ordezkatzen duena. Ez nuelako individualizatu nahi. Nahi nuelako irakurleak nolabait gehiago globalizatzea edo generalizatzea personaje hori. Eta jakina, begira non, normalena zan mutila deitzea horrei, neska deitu beharrean. Baina noski, neska deitzen diodanean, behingoz, neska global hortan, neskak eta mutila sartuta gelditzen dira. Mutila deitu izan banio, astrazio hortan, etzen idan hori galdetuko. Eta neska jarri da, eta astrazio hortan, eta dudarik ez dago astrazio badala sentidu hortan, eta neska deitzen diot maiuskulaz, eta hor sartzen dira. Organizazioko mutilak eta organizazioko neskak. Dana sartzen dira, hortan, generalizazio hortan, eta galdera hori datorkit. Lagai jazu... Ondo. Kostientean nintzen ni neskarik etzeola, nobelan etzeola neskarik, baina hau, edo zegoen hori, noski, nolabait, nezerak konotazio txarrak eta zituela, baina gau, Nela ez da gertzen, esaterako amarik, ez da gertzen aita eta semearen arteko zer izan deke pixka bat konzentratze aldera erlazioa, harremana, ez sakamanatzea, ez dakit ez? Orduan da elementu gehiago agertu, orduan da gehiago zelatzen dira, desbideratzen da. Edo bezala, sartzen dituzu elementu episodikoak. Esaten dan hori, Cervantesek, bakatu, Kijotek ez du semerik. Santxok ere dakigula ez. Kijotek seme bat izan balu, beti irakurleari gelditzen zaio. Eta ero horren semeari zeketatu, ote zitzaion gero. Ez. Hasi eta buka, Kijoterekin egiten da. Eta begira nik iruzpalau urtez behin, Madame Bovary irakurtzea gustatzen zait. Eta urtengo udaran irakurri nuen azkenekoz. Eta bertan, nobelaren bukaeran, Madame Bovaryk alaba bat izan du. Eta, klaro, Flaubertek esplikatu behar digu Madame Bovary hil ondoren, bere buruaz beste egin ondoren, alabarekin segertatzen da, bertarekin segertatzen da. Eta orduan azkeneko parrafoak eskintzen dizkio alabari, nolabait itxi egin nahi du novela. Eta segertatzen da, Kijotez bezala, itxik gabe gelditzen dela, zen nik libura bukatzen dut, eta esaten dut. Eta orain, ze pastatzen zaio bertari? Noski, nik osatuko detoan bertaren historia nahi dudan bezala. Baina, bueno, honekin, esan nahi dudana da, beti ere alako histori itxi nahi duzunean, personaje oso gutxiren artean itxi nahi duzunean, erabiltzen dituzun gainerako personaiak dira implikazio zuzenik ez dutenak personaia nagusiarekin. Amari gabe, hobe, zentratzen dut aitaren eta semearen arteko debatean. Ama agertzen baldin bada eta han baldin badago, beti implikatuko du ben arteko erlazioa. Baina, Jose, isildu zaitez, beti berdintza biltzate. Eta horretia, zikindu egiten du, lausotu egiten du harreman hori. Eta motibo handi bat hor dago horrela jokatzeko orduan. Mugatu, laburtu, eta nolabait inguruko elementu molestagarriak ez erabili.
Ja, uste dut bukatzen ari garela, baina beste galderarik baldin bada esan, Ez ez esaten ari zaizkit hor goien. Orduan, ez dakit, zerbait gelitu zaike esateko... Nik nire kabuzola, baina galderak egiten baldin mezkiapakik, disperatu egiten ez zela. Orduan, ez ari disperatu. Mila esker, tortzegatik eta zuen arretagatik, espero dute interesgarria suertatuko zela. Mila esker.